Egunon eta ongi etorri Urruzunotarrak literatur lehiaketaren sari banaketa ekitaldira. Aurtengoa 34. edizioa du literatur lehiaketa honek 1986an lehenengo aldiz sortu zenetik, urtero eginda deialdia lehiaketa honetarako eta 34. edizioa du aurtengoak. Beste ezerekin segitu aurretik, Fernandok eskatu dit tartetxo bat emateko antolaketa konturen bat esan behar dizue. Aurtengo irabazleoi, Fernando Morillo idazle azpeitiarra da, aste hau pasatu duena, idazle gazteekin Zugarramurdiko aterpetxean, eta zerbait esan nahi du. Eskerrik asko. Nik jarriko naiz, esan nun bezala ez jartzeko. Hau, ohar txiki baino importantie da. Ze hemen ez da ezer normalik pasatuko. Babisatu behar dizuet. Zugarramurdin egon garenok ez dakigu ze pasatuko dan. Baina aldi berien badakigu. Eta egonetzaretenak abisua. Adi. Edo arreta osoa jarri. Hemen, zuek atera kontuak hemen, erabat improvisazio totala izango da, erabateko sormen ariketa, erabat, orduan, aprobetxatu, goxatu eta baloratu. Ze hemen askok eta askok lehenbiziko aldiz egingo dute zerbait jendaurrien. Eta pentsau nun, eta pentsau nola. Orduan, ez dagoen txaiatzeko astirik izan, berdin da. Bai, berdin da. Egin dugu beste gauza oso importante bat. Eta izan da, neurri batien elkarri egoak zabaltzen lagundu. Nahiko. Orduan, ez dakigu ze pasatuko dan, baina bai oso ederra izango dela. Aprobetxatu zuen eguek zabaltzeko, ingurukoen eguek zabalarazteko, eta eganekin. Eskerrik asko. Urruzunotarrak izena zor dio Pedro Miguel Urruzuno zenari. Pedro Miguel Urruzuno Elgoibarren jaio zen 1854. urtean eta 1923an hil. Mendaroko Agustina komentuaren kaperaua izan zen. Garaiko euskal argitalpen guztien laguntzaile zintzo eta konstantea izan zen urte askoan. Artikulu ugari idatzi zituen zenbait aldizkaritan. Euskaltzale, Ibai Zabal, Euskal Herria, Euskal Esnalea, Argia, Jesusen bihotzaren deia eta abar. Liburuetan Urruzunok erabiltzen duen euskara, herriaren hizkeraren isla zuzena da. Aberatsa, esamolde eta beste zenbait lokuzio tipikoak erabiltzen. Modu arin, bizi eta espresiboa adieraziz. Urruzuno azken guda karlistaren ondoren sortutako literatur mugimendukoa da. 20. mendean zabaltzen den belaunaldiaren aurrekoa beraz. Sabino Arana, Resurrekzio Maria Azkue eta hoien aurrekoa justu. Urruzuno beraz gizona eta apaiza, oraingo idazle gaztetxoei begiratuta, garbi dago gauzak asko aldatu direla 19. mendetik ona. Baina 1986ko edizioan lehenengoan, deialdi hau egin zen lehenengo aldi hartatik, beste gauza batzuk ere aldatu dira. Esate baterako, orduan inork ez zuela patrikan telefono mobilik, baina aurten ikustu dut batzuek, baduzuela, badakizue zertarako esan dudan hau, gogorarazteko ez dadila bakarra ere hasi hor jotzen. Eskerrik asko, esana dago. Maikideen aurkezpena egingo dizuet. Gurekin dugu hezkuntza sailburu orde Maite Alonso, mahaiaren erdian eserita, haren eskuinaldean hezkuntza berriztatzeko zuzendari Luzia Torrealdai, eta alde honetan Goiatz Labandibar idazlea, Urruzunotaren epaimahaiko kidea eta aurten liburuaren hitzaurrea idatzi duena. Gurekin ditugu, hor behian zuekin batera,
Zugarramurdiko egonaldian ardura izan duten Fernando Morillo, oraintxe hitz egin dizuena, idazlea, eta Magi Arzak. Bien artean moldatu dute aste honetako egonaldia. Batzuetan hitzak baino gehiago balio izaten dute adierazpena egiteko, beste gauza batzuek garbi gelditu da ondo pasatu dutela eta aipatutako biek ere lan ona egin dutela. Besterik gabe, nik hitza emango diot orain Maite Alonso Hezkuntza Sailburu ordeari. Eskerrik asko egun on guztioi eta ongi etorri gaur etxe honetara. Benetan pozgarria da saria banatzea, benetan esaten dizuet. Normalian egiten ditugun gauzak ez dire hain politak, ez? Lehenengo azpimarratu behar da zuek egiten duzuena eta atzean dagoena. Ziur nago, eta hemen ikusten dut, ikastetxeetako zuzendariak, irakasleak eta familiak, eta ziur nago zuen saria lortzeakoan eta egin dozuena azpimarratzean familia eta irakasleen lanaren eragina dagoela. Beraz, hori alde batetik eta bestetik jaso duzue sari bat ja Zugarramurdin, ziur nago esperientzia polita izan da, ontxe bertan ikusi dugu, txaloka hasi zarete Zugarramurdiko esperientzia aipatu denean eta benetan suposatzen dugu hori gogoratuko duzue beti. Sariak importanteak dira rekonozitzeko egiten duzuena. Hezkuntza saila egia da, sari hau mantentzen da, aspalditik, baina bai errekonozitzen da, lanaren atzien aukera daukazue zuen sentimentuak, zuen sormena eta zuen aukera hitzak lotzeko, hitzak oso ondo lotzeko adierazteko. Eta horrek merezi dau sari bat, gure Urruzono saria. Eta gainera, familia bat, urruzonatarra izatea, ez? Beraz, hezkuntza sailatik benetan harro sentitzen gara, zuen lana eginda eta gainera liburuan ja ukatuta, eta nik ez dekot gehiago esatekorik, benetan eskerrik asko egindako alegina, zuek, irakasleak, familiak eta inguruan dauzen lagunak aurrera eramateko eta jarraitu idazten eta jarraitu zuen sentimentuak eta pentsatzen duzuena adierazten. Mila esker eta zorionak. Mila esker Maite, zure hitz aditsuengatik eta Maiteren ondoren hitza emango diot Lucia Torrealdai Hezkuntza Berriztatzeko zuzendariari. Nik berdin ez, ongi etorri guztioi eta eskerrik asko etortzeagatik ikasle, irakasle eta gurasoak, ez? Eskolarteko literatura lehiaketaren sari banaketa honetara, ekitaldi honetara. Aipatu bezala, 86an hasitakoa da, 34. Ediziora iritsi gara eta handikona 500 baino gehiago izan dira aurkeztutako lanak, ez? Eta egungo kazetari eta idazle ezagun batzuk, sari hau ere bere momentuan jaso zuten, seguro nago ere, zuetariko batzuk ere zerrenda edo talde horietan ere agertuko zaretela hemendik itxira, ez? Aurtengo edizioan jaso ditugu 175 lan eta egia esan behar dugu oso pozik gaudela. Aurrekoan 120 jaso genituelako eta beraz egon den igoera nabarmena da eta espero dugu hori tendentzia bat izatea, hurrengo ikasturteei begira, ez? Guretzako ezinbestekoa da departamentu bezala eta hezkuntza saila bezala idazleak, literatura, euskera maitatzea, gozatzea, eta hori da ikastetxe guztietatik, departamentutik eta herri honetatik bultzatu nahi duguna, euskera gure altxorra delako.
jakina 10 lan izan dira aipamen berezia edo bekaintasun aipamena jaso dutenak, baina guztiek merezi dute gure eskerrik beroenak. Eskerrak ere epaimahaia osatu duten idazleei eta batez ere gaur gurekin dagoen Goiatzi. Eta Maitek esan bezala ere, azpimarratu nahi dugu, zuetariko bakoitzaren atzean izan duzuen familia, zaletasun honetan seguro zerrikusi handia izan dutelako, eta baita ere eskolak, institutoak, txiki-txikitatik, ibilbide horretan, seguro gaudelako funtsezko eragileak izan direlako, edo topatu dituzuelako behintzat irakasle batzuk horretan funtsezkoak izan direnak. Beste barik, eskerrak berriro, zuoi, guztioi, jarraitu idazten eta jarraitu guri ere sentimen horiek transmititzen eta zuokin batera gozatzen. Beste barik, jarraituko dugu ekitaldiarekin eta eskerrik asko. Eskerrik asko Luzia emandako argibideengatik. Horien artean, esan du, aurten 175 lan aurkeztu direla lehiaketa honetara, eta lan horietatik saria merezi zutenak erabakitzeko epaimahai bat osatu da, 5 kidek osatu dutena. Horiek dira Gari Berasaluze, Peru Iparragirre, Goiatz Labandibar, Jaione Osoro eta Patxi Zubizarreta. Patxi Zubizarreta ere etorri zaigu, anatzean dugu. Orain, aurten Goiatzi egokitu zaio liburuaren hitzaurrea idaztea, gurekin dugu hemen, eta hitzaurre horren berri emango digu. Egunon eta zoriona guztiei, Iñakik esan den bezala ni epaimahaikideetako bat izan naiz, eta gaur hartuko dut lizentzia 5 partez zorionak emateko zueri. Aurten eri tokatu zait hitzaurre idaztea, eta horixe da irakurriko dizuedana. Eta batez ere izango da irakurtzean eta idazteren aldeko apologia bat, hemen zaudete, eta jarrai dezazuten egiten aizaten hau egiten. Nik ere badakit zer den Urruzun notarra izatea, bere orain dela urte batzuk nire baisari hau jaso nun, eta seguru nago izugarri ongi pasatu duzuela, eta ez dutela sekula aztuko, bizitu zuten hau. Eta besteik gabe, irakorriko dizuet aurtengo Urruzun notarrak gehituz honen sarrera. Inork agintzen ez didalako dut maite dudana. Inork agintzen ez didalako ditut basamortua eta izarlokak maite. Itxasontzi noragabeak, gauerdiko biolinak, ilunabarren margoa, xorino ezurtioen igidura, sagarrondoetan eskegiriko bihotzoriak, tristura handiegia zaien neskatxak, eta zure irria ere inork agintzen ez didalako dut maite. Inork agintzen ez digulako maite duguna, alaxe idatzi zuen Joseba Sarrion handiak. Eta guk, inork agintzen ez digulako maite dugu irakurtzea. Inork agintzen ez digulako maite dugu idaztea. Maite dena ezin da alde batera utzi, ezin da baztertu, ezin da norberaren baitatik erauzi. Horregatik, ez utzi inori agintzen zer irakurri behar duzuen, noiz irakurri behar duzuen, zer den irakurtzeko egokia eta zerrez. Ez utzi ez duzu ulertuko ez da zure adinarentzako modukoa hori irakurri behar alduzu edo halakorik esaten. Ez utzi maite duzun horrekiko maitasuna gutxitzen. Bada irakurleak arriskutsuegiak direla pentsatzera eta esatera ausartu denik ere. Are gehiago, batez ere, irakurtzen duten emakumeak arriskutsuak direla pentsatu duenik eta esan duenik. Horregatik, zaildu izan zaio emakumeari liburuetarako eta literaturarako bidea historikoki. Esan zaio maitasun historiak egokiak zaizkiela, baina ez bestelakoak. Baina debok hori gainditza lortu dugulako gaude gaur hemen, ezta? Zuei behiratze beste ikan ez dago, zenbat zaten emakumezkoak. Beste batzuek diote irakurtza dela bidaiatzea, burua zabaltzea, ezagutzea. Irakurtza omen da finean besteri menez egitea, norbere hautuak egitea, norbere iritziak izatea.
Ez dira kasualitatea historian zehar egon diren liburu eta idazle debekatuen zerrendak, zentsurak edota liburu erretzeak. Inkisizio garaian, Berlingo Bebel Platzeko liburu erreketan edo urrunera jogabe hementxe bertan, 36ko gerran ondorengo diktaduran. Eta irakurtza omen da idazteko lehenengo urratsa. Hiztegiaren arabera, apologia omen da pertsona edo ideia baten alduko diskurtsoa. Hitz xamurragoekin ere definitu genezake apologia. Izan ere, ez aldaba inork agintzen ez dizulako maite duzun horren defentsa. Sarrera hau ezinbestean irakurtzaren apologia da, irakurtzea idaztaren ataria delako. Horregatik, inork ez diezazutela agindu, akaso, ez irakurri baino are okerragoa dena, ez idatzi. Are gutxiago, ez utzi inori zer idatzi behar duzuen esaten, erabakitzen, agintzen, non jarri behar diren puntuak, komak eta zergatik ez atxeak. Hori norberaren erabakia izango da. Horregatik, segi idazten eta puntu koma atxeak erabakitzen. Eta zuek ez zarete arriskutsuak. Zuek ausartak zarete. Ausartak zaretelako zaudete gaur hemen, eta hau ausardien aldeko apologia ere bada. Horregatik, agindu ez, baina eskatuko dizuegu jarrai dezazuela ausartak izaten. Urruztunora lanak bidaltzen dituzuen 173tik goti emakumezkoak zarete. Aurten zehazki 174,29. Sarituen 180 emakumezkoak izan zarete. Hala ere, iaz 2018an Euskal Herrian publikatu ziren 77 poesia, novela, narrazio ipuinen egiletako 21 baino ez ziren emakumezkoak izan. Ez naiz matematiketan abilena, baina batzutan zenbakiek gehiago adierazten dute hitzek baino. Argitaratu zuten idazlen 131 baino ez ziren emakumeak izan. Oraingunduz ez dute ezagutzen literaturaren fenomeno azalduko den azterketa zientifikorik, baina argi dago, behin adin batetik aurrera emakumeek idaztari uzten diotela, edo idazten duten hori erakustari uzten diotela. Eta horregatik ere bai, ez utzi idaztari, ez utzi irakurtzari, segi idazten, segi sortzen, segi izkiak izkien atzean paratzen. Hau ez da agindu bat, hau maitasuna adierazten bada, edo maitasunaren apologia bat nahiago baduzue. Izan ere, hemen nahi zaituztegu euskal literaturaren kosmos hau izartzen. Inork agintzen ez dizuena maitatzen, inork agintzen ez dizuena irakurtzen, inork agintzen ez dizuena idazten. Beste inork irakurriko ez duena irakurtzen eta beste inork idatzeko ez duena idazten. Euskal aipatu dut lehentxeago eta ez da kasualitate izan. Izan ere, euskaraz irakurtzea eta idaztea ere ez da hain erraza izan. Batetik, gure literatura berandu hasi zelako inprimatzen eta ez sortzen noski. Bestetik, hizkuntza gutxitu eta zapaldua izan delako. Debekatutako liburuen zerrendan egon dira urte luzez euskaraz idatzitako liburuak. Zapalkuntza bikoitza mintzo garenean euskaldun eta emakume izateak suposatzen duen azari gara. Zapaldu hitzari buelta ematea baina ez da hain zaila ere. Egiten duzuen egiten jarraitza baino ez da hori. Horregatik, euskaraz idazten eta irakurtzen jarraitzaren apolegi egiteko unea ere bada. Inork agintzen ez digulako maite duguna, halaxe idatzi zuen Joseba Sarrionandiak. Eta guk badakigu zer dugun maite. Literatura, idaztea eta sortzea. Ongi etorri Urruzunotarren tribu txiki honetara eta guztiaren gainetik zorionak. Mila esker, Goiatz, zure hitzengatik, maitasunaren apologia eta guzti. Orain artekoak hitzak izan dira, orain irudiei ere toki egingo diegu. Pasaden urtean, lehenengo aldiz, egin genuen olako grabazio labur bat, erakusten zuena zuen egonaldia. Zugarramurdiko Graziana aterpetxean. Aurten beste pauso bat eman dugu, aurrera pauso esaten ausartuko naiz eta nik neuk oraindik ez dudan ikusi. Baina aurten idazleek, saridunek, beraiek egin dute bideo hau, Goiatz nahiago bauzupean ikusteko, zeuk ikusi. Orain bideo hori ikusiko dugu, erakutsiko diguna, beraz nola joan zaien aste hau, pentsatu nahi dut, guraso jendeak eta gainerako senideok gustora ikusiko dituzuela irudiok.
triskantza. Sentimendu begiraden alde, eskutanka, harri pare, trikitixa, gure dantza jabe, oiek gabe, inundik inoare. Musikaren errotik sortutakoa, azaldu ezinezko sentimendua. Musikaren itzalean dantzalekua, musikaren doinua. Herriarteko loturan eragin dezala, gure barneko grinak konpondu ditzala. Azaleko liskarretan laguntza askoa, musikaren doinua. Zorionak, benetan, oso goza atsegina egin duzue, ikusten zan, ondo pasatu duzuela. Ez dakit lehen esan ote dudan, pasaren urtekoa egin zuen Gabi de la Maza, Txatxangorriak edo. Batzuk asko maite duzue, norbaitek esan zian, aurten zergatik ezotean etorri edo, baina aurtengoak ez du behera bat ere egin, kalidadearen aldetik. Bueno, laizter ekingo diegu, sari banaketari aurretik esan nahi dut zuekin batera da Urruzu Notarak literatur ekitaldia, literatur lehiaketa irabazi duzu honekin batera, egon direla beste 1, 2, 3, 4 gazte, beste 4 idazle gazte, zeran, Zugarramurdin, eta horiek dira Donostiako Koldo Mitxelena literatur lehiaketako kideak, irabazleak, Donostiako udalak eskatu zigun, posible ote zen, elkarrekin joate egon aldira, onartu egin zitzaien Hezkuntza Sailetik, eta gurekin izan ditugu Jon Ander Alonso, June Esnal, Alaia Garro, Xavier López eta Naiara Udakiola donostiarrak. Eta nire hitzak eta bukatzeko pare bat ohar, saioaren ostean konturatuko zineten honezkero 11etako bat izango dugu, lunch bat, hor kanpoan, ona, guraso jendeak eta segurazko eskuratu duzue liburu bana, baina hor mahai gainean badira gehiago, eskuratu nahi bauze besteren bat, zuen eskura daude. Zuentzat baita ere badaude olako karpeta moduko batzuk, zerain eskuratuko duzue zera oroitagiri bat, diploma bat, eta hori eramateko segurazko egokia izango duzue, hor karpetatxo bana hartuta. Eta 11etakoari ekin aurretik argazki bat ere egin behar dugu. Hemen atera eta hor kanpoan denok batera jarri eta egingo ditugu argazki batzuk. Eta orain bai, sari banaketa ekitaldiari ekingo diogu. 21 dira lan sarituak. 20 berriz saritutako idazleak. Batek 2 sari irabazi dituelako, bata prosan eta bestea poesian. 2 mailatan eta 2 ataletan banatuta ditugu sari hauek. A eta B mailak adinaren arabera, batxilerra edo DBH,
eta prosa eta olerkia. B maila eta poesian bi bakarrik saritu dira, eta epaimahaiak erabaki zuen B mailan hutsik geratutako bi sari horiek beste maila eta ataletan banatzea, eta horrela egin dugu. Ordena izango da, lehenengo igoko zarete poesia A mailakoak, ondoren Bkoak, eta gero ekingo diogu prosako A eta B mailakoei sari banaketa emateari. Nik esango dut lanaren eta egilearen izena, egilea igo dadila, bakarrik edo laguntzaileekin ez dakit, hemen Fernandok zerbait moldatu duzuentzat, zuek egokitu nahi duzuen bezala, jasoko duzue hemen gure Emaite eta Luziaren eskutik, beraz diploma bana, oroitagiri bana eta katilu bana. Holako katilua esaten duena, etxeako moukue aiz, eta jo, musu ematen duena. Bueno, honen ideia izan zuenak, Maitanek, pentsatu zuen, hau oso opari, sari ona izan daitekeela, hain zuzen, goizero, gozaltzen duzuen bitartean, Zugarramurdiko egonaldian izan dituzuen urruzunotar kideez gogoratzeko tresna baliagarria izan daitekeelako zuentzat. Horixe beraz, saria eta biztan da, guraso eta gainerakoen txaloak ere sari izango dituzte, ekin egingo diogu sari banaketari. Poesia A mailakoak, idazlanaren izenburua Niak, ikastetxea Ondarroa BHI, eta egilea Naia Badiola Solabarrieta. Hola. Bueno, ni Naiana eta poema batzuk idatzen eban, niak ipini neutzen titulu, eta hon bertako zati txiki bat irakurriko zuet, eta hau zatixe Amara deitzen da. Eta bitxartin norak lagunduko ez da biolinaz, eta espero guztatik. Beldurra diet, gezurrari, egiari, bizitzari. Beldurra, ukitu batez, nire desira karrankarien txilioak isilerazteari. Amildurik, iluntasunaren gatibu izateari. Beldurra, ezerezean, errukia desiratzeari. Eta zotina gozakaitza iruditzen ezaidan arte, negar malkoak dastatzeari. Beldurra, zuk zeuk, ari ilunez jozitako zerua. Nire behatzen lastanez desegin nahi eta ezinari. Beldurra, beldurrari. Isiltasunean, zaratari. Barealdian, ekaitzari. Izarrak, egun argitan esnatzeari. Beldurra, izuaren amara honetan, presto izateari. Vale. Ia ba, bigarren lan saritua,
Idazlanaren izenburua Oroitzapenen Kutxa, ikastetxea Beasaingo Beasain BHI eta idazlea Magi Aiestaran Iparragirre. Ni Magi naiz, eta nik 5 bertso aurkeztu nituen izarren hautsa doinun, eta horietako bat kantoko izuet Magin laguntzaz. Naiz belztasunak samina malkoz jazten duen gehienean, nik irribarre egin nahi nuke beltz sentitzen naizenean. Naiz orain zauden hain urrundua, nigan eraiki duzun mundua, bizidan nire senean. Zure sugarrik ez da itzaliko, inoiz nire barrenean. Naiz zuganako miresmenik ez, adierazi lehenean. Zure hitzen ze beharra dudan, aitatxo zenbat maite zaitudan, ohartu naiz azkenean, berandu egidenean. Poesia Amailako 3. saria, Magi Zabalo Mateosentzat. Magi Zabalok idatzi du Plazeraz eta Antzeko Gauzez, ikastetxea Igorreko Arratia BHI. Aurrera. Hori, nik poema hori idatzi neban, baina Fernando kezkatu ebestan, gaur beste kanta bat kantauko dut nik eindakoa.
Urduritasunaren eta bapatekotasunaren gauzak dira horiek. Laugarren saria, Euria izeneko idazlanarentzat, Amorebieta Etxanoko Lauaxete ikastolakoa da, Irune Huerta Tejada, igo da dela. Egunon guztioi, lehenik eta behin, ni Irunenaz, eta nire poema Euria deitzen da, eta zatitxo bat irakurriko dizuet. Euria, iparraldeko klimaren ezaugarri da euri hori. Euri berde, euri urdin, euri more. Mise batean ostadarraren koloreak batzen dira antzera. Egundoko margolana, urez pintatutako paisaiak, eta azken pintzelkadaz apainutako armi-armazareak. Euria, zientifikoki fenomeno atmosferikoa, eta mitologikoki jainkoen egazotinen jatorria. Euria, tantaz-tanta, eskutik lotuta. Potxingoak bidean, eta ni katiuska gorriak oinetan, Lizzi plaza egun guztian. Euria, euri azidoa, euri gozoa. Zerua begira, ahoa zabalik, zaporeak bereizten mingaina trebatzen. Euria, leku oro, egoeran hitz, euri hotz, izotz, euri guzti ur, euri mamu lambro. Euria, desengaino kontuak, maitasunera gutxiak. Historio guztien gibelean, euri malko bat gorde da. Euria, milaka modio kontuen testigu, euritakoaren azpian emandako musu eseak. Presarik gabeko musuak eta braitutako arroparen artean emandako besarkada beroak. Euria, inoiz betetzen ez dan iragarken meteorologiko baten antzera. Zu eta biok bi urtanta bezalakoak. Euria. Eta poesia A mailako bosgarren eta azken saritua izango da Olatuen antzera izeneko lana egin duen Galdakaoko Elexalde Institutuko Libe Goitia Artetxe. Kaixo, ni Libe Goitia naz, eta nire olerkian zatia irakurtzeko nahiarak lagunduko dozta gitarrakin. Ez gara harri jasotzaileak. Ez dugu eruaren zama atsegin. Ez ditugu zoruko puskak batu nahi. Hondakinak ez dira beti errumakoak bezalakoak. Pertsona utziak ez dira politak. Gauza tristeak polit egiten ditugu. Ezer berez eder izatekotan, gure izaera bir sortzailea baita. Belargentzat ez dira berba arrotzak. Haiek editzen ditugunean, irribarre behartu bat marrazten dugu. Traidore bilakatzen gara. Ezekitoki baten antza hartzen dugu. Esperantza galtzen den azkena da Dioskue.
baina esperantzaren aurretik burua galdua izan ohi dugu. Eta besteak mapatzat hartzen ditugu. Bai. Eta orain poesia B mailara igaroko gara, 3 irabazle ditugu. Lehenengo lan saritua 1937. Galdakaoko Eguzkibegi ikastolako Ane González Castillo da egilea. Kaixo danoi, ni Ane naiz, eta 3 olerkiz osatutako lan bat egin dut, baina gaurkoan baten zati bat irakurriko dut. Eta nire lagun guztien laguntza barko dut honetarako. Zelatatzen nauzu. Ez dut ulertzen zergaitik. Egunez ilariarekin, iluntzean eguzkiarekin. Ordularien orratzen antzera, nire inguruan josten. Sare bat zirik ordatzen duzu, nik ihes ez egiteko asmoz. Distiraren beldur zara. Ernetzean inguratzen duzun modua gaitik. Arnasteari uzten diozun modua gaitik. Eskerrik asko. Poesia B mailako bigarren lan saritua Bidean, Beasaingo Lasalle San Jose ikastetxeko Uxue Pérez Mujika, egilea. Bueno, nik ez dut nik idatzi nuen lana irakurriko, baizik eta Zugarramurdiko egonaldin asko markatu zigun poemat kontatuko ez. Vale, bazan behin. Vale. Bueno, eta Ikerrek lagunduko dit. Osa, Ikerrek. Juankirrek. Bazan behin, famili bat etxe aldatu zana, eta juntzan etxe batean ez zeukela ez muebleik ez ezer. Bakarrik kuadro bat zeon bertan, eta kuadro hortan paiazo bat agertzen zen, paiazoi negarreza izan. Eta hola zeon gutxi gora bera, 5 atzak erakutsiz, eta negarrez. Eta familio hortan, mudau eta handi 3 egunea edo, txakurre hil zitzaion. Eta, inorrek etzan ezer arraroik nota etxeko txikinak kenduta. Etxeko txikinak konturatu zana izan zen, paiazoa jadatzeola, hola, baizik eta hola zeola. Dana horrea juntzan, neskak esan zuen, ez dakit, zehozen normala izango da, ez dakit, nintzen ondo fijauko, lehongo zan, baina handi 3 hilabetea edo, gurasok autoistripu bat izan zuten eta bikiltzien bertan. Orduan neska
fijatu nintzen, por si acaso. Eta ikusi zuen nola paiazoa, ez zeon nola. Baizik eta hola zeon. Handik pixkatea edo, anaie lanen aiztala obran, eskabadora bateka aplastau zion. Eta konturatu zen nola paiazoa jada. Ez zeon hola, baizik eta hola zeon. Ordu neska iesiten saiatu zen. Saiatu zen lehiotik iesiten, baina lehiok itxita zeren. Atea zabaltzen saiatu zen, baina ezin zuen. Eta orduan konturatu zen etxe erretzen naizala. Eta paiazoa hola zeon. Bueno, etxe hori erreta gero, bomberoak edo berreskuratu zuten akarra, izan zen paiazo baten kuadro bat. Negarrez eta bostatzak zutik. Eta bere bizilagunek, beraien etxan jarri zuten bizilagunek oroitzeko edo. Eta poesia B mailako 3. eta azken irabazlea, Denbora makina idatzi duen Amets Amutsastegi Maguregi Lekeitioko Lekeitio BHI institutukoa. Hola, honetan naz. Ni lau poema idatzi nabazan, da bat irakurrikot, gehien bat, gehuaitxik. Namai lagunduko nau. Itxasoaren zua, gorria eta beroa, bakartia eta maitalea, infernuko erregina, bertara bakean bizitzera joana, urdina eta hotza, lagunkoia eta askea, itxasoaren arima, gauero leku ezberdinetan aurkitua, bihotzen arteko baiketa, bizitza osorako zigorketa, arimen eskontza, buru gogorkeriaren dibortzioa, itxasoaren violentzia, infernuaren tortura, olatuen ostikoa, deauruen zarata, urri sostuaren tiroa, suaren azken arnasa. Hil dituzten biktimak, akabatu dituzten emakumeak, nola egin esan edo izan, ahotsak kendu dieten entzat, heldu da itxasoa garaitzeko ordua, Kristusuak eta oio zen, zuen gaitik eta zuentzako. Orain poesia ataletik prosara pasatuko gara, eta A mailan 7 irabazle ditugu, horietako batek ez du etortzerik izan, Irail Lartzaguren Kardaba izenekoak, Pasaiako Pasaia Lezo Lizeoan dabilena eta elurraren justizia lana egin duena. Beste 6 hemen ditugu. Lehenengo A, Wolfgang edo horrelako zerbait izena duen lana, idatzi duen Eskoriatzako Arizmendi ikastolako Oiana Arana Kardenal. Eguerdi ondan hori, Oiana naz eta nipe ez dakit zelan dan, baina Ikeako zila baten izena da. Nik ipuin bat idatzi dut eta ipuina ardazten da nire lagun honen abesti kutxunetan eta irakurrikoten zatia
mailin abesti kutxun batean jartzen danez, mailiek karri dutzuet. Piskat kanta ditzein berriro. Track 3. Iritsi da patxadaz gidatzeko momentua. Leioak itxi, musikari volumena topera igo eta letrako jukatzekoa. Leave me out with the waste. This is not what I do. It's the wrong kind of place to be thinking of you. It's the wrong time for somebody new. It's a small cry and I got no excuse, but is that alright with you? Ez, 9 Crimes izen bereko Joneren album gustukoeneko lehen abestia da. Ez dago hau aditzeko prest. Datorren abestia jarri du. Hobe da isiltasuna hala ere. Begiak distiratsu eta malkoak erortzeko zorian itzali du dena. Nostalgiaren kulpa. Nostalgia ez da osasungarria. Zauri irekiei gatza botatzea bezain mintsua da. Zurrungaka egonda ere, ahazten ez den oinazea. Itzuliko ez dela jakinagatik, itzuliko dela desiratzea. Zaharoztatzea, autodestrukzioa. Nostalgia ez da osasungarria. Eta tabakoa ere ez. Eta azukrea ere ez. Baina beharrezkoak dira. Orain saria jasotzera igoko zaiguna bigarren aldiz, iloko da gaur goizean, sari bana irabazi baitu prosan eta poesian. Beraz, bi oroitagiri edo diplomarekin joango da, baina gozaltzeko katilu bat nahikoa omen du. Hala esan didate niri, idatzi duen lana Agur Laztana, Igorreko Arratia Institutuko Magi Zabalo Mateos. Hirugarren sarituak idatzi du Herria izeneko lana, Andoaingo Aita Larramendi ikastolako Olaia Azurmendi Markos da egilea. Nik idatzi nuen ipuin bat, baino Fernandok eskatu zigun, kantatuko nun ze baita ere ukelelea danekan ez da, eta kantatuko zerbait maien kajan laguntzakin, eta berez da nahiak idatzitako poema bat, atzo musikatu nuna, orduan atzo, orduan ezakin nolateakoan, baino, bai.
Prosa A mailako laugarren saritua, Oiloaren kukurrukua idazlana egin duena, Amoribieta Etxanoko Lauaxeta ikastolako June Silva Larrea. Nik zozer simplea guaingo dut, eta nire idatzaren azken paragrafo irakurriko dut. Oilarra behingo zizildu da. Ez da bere kukurrukoa noiz gehiago entzun. Orain, oiloa da gorakia besten dauana. Bai, oiloa. Hain usukorra da oiloa. Genero femeninoa daukan oiloa. Hegalak ireki dauzan oiloa. Hegaldiari emon dutxan oiloa. Naiz eta trumoiz eta tximistaz betetako eguna izan, eta zerua grisazka koloreko egon, oiloak zeruan egan egingo dau. Zerua beti dalako zerua. Zerua beti hortxe egongo da, guztiek bertan egan egin izateko. Eta naiz eta lainoz josita dagoa lauste, gora heltzan ordurako ez dagoz. Oiloaren kukurrukoak, lainoak, zein deaurak, zein matxismoa, zein klasismoa, zein intolerantzia, zein estereotipak, zein errepresioa, zein bidegabekeriak usatu baitauz. Oiloaren kukurrukoak beldurra usatu baitauz. Danok izan beharko gintzatik ez oiloak, ozen kantatzeko. Oilar guztiek gu entzuteko, gor geratu arte, oilar guztiak isildu arte. Eta besten dagoan bakarra oiloa izan arte, oiloaren kukurrukoa. Hurrengo lan sarituaren izenburua, Zuretzako hitz ederrak. Egilea Gernika Lumoko Gernika Institutuko Katalin Urrengoetxea Uribarri. Nik atzalinaz eta ipuin bat idatziot eta gutzatira eriken nire gurasoari. Konortea galtzera noa, baina izpiloari begiratuz, neure onera bultatzea lortu dut. Odolez beteriko barruko arropa alik eta azkarren garbitu dut. Amak zer susma ez dezan. Dardarkanago berriz ere. Ezin dut gorputza kontrolatu. Burua biraka sentitzen dut. Kito, afaria, hotza, beldurra, gorrotoa, zugea, koloretako txoriazkea, dena bota dut komunetik behera. Bada beste zerbait. Kolpea dira nire barnean. Zabelean, berriz ere, hau bai ezin egona. Oioak sentiditzaket burua lehertu eta harima urratzen zaidan bitartean. Ni naiz, laguntza eske, eta zabelean, tratu txarra jasaten dituzten emakume guztiak oiuka. Munduak ez ikusiarena egiten duen bitartean, botak egin dut, berriz ere. Eta prosa A mailako azken lan saritua, Programa izeneko lanari, egilea Gasteizko Koldo Mitxelena Institutuko Elisabet Zaldua Barkin. Nire ipuinan zatitxo bat irakurriko izut Naiararen laguntzarekin.
Lurrean etzan eta bata bestearen ondoan geratu ziren denbora luzez, zeruari begira, eta pixkanaka iluntzen ikusi zuten, ezer ere esan gabe. Tartekatu egiten zituzten musuak eta isiluneak, inoiz epaituko ez zituen zeru horren azpian. Azkenean, horretzan da zenbat denbora eman zuten jakin gabe, altxatu eta mendixka jaisteari ekin zioten. Elkarri eskutik helduta. Bizikletaraino heldu ziren. Sararena lurrenaren gainean zegoen kateatuta, eta Sarak berea askatzen zuen bitartean, lurrek bere bizikletaren saskian sartu zuen liburua, bertan zegoen poltsa batean ezkutatuta. Bakoitzak bere bizikleta hartu eta hirira sartzeari ekin zioten. Lur etxetik ateratzean zeudenaren antzera zeuden kaleak, hutsik eta isilik. Alaiak ere lagundu nau, mila esker. Ondo da hori, dagokionari zor zaio. Eta bukatzen hasteko pasatuko gara prosa B mailara. Lehenengo lan saritua ordulariko orratzak, egilea Hernaniko Institutuko Garazi Urdangarin Arrea. Kaixo, ni Garazi naiz, eta nik ipuin bat idatziet, baino honeako ausartu naiz bertso bat kantatzea, Oiana eta Mailin laguntzakin. Aber gustatzen zaiz. Baliagarri suertatu denez, bostegunen lurrikara, beldurrak eta lotxak atzean, utzitan ator plazara. Hibernazio latz baten pasa, dudanez azken bolada, Afrikaldetik datozen txori, migratzaileen erara, lehen pausoa eman deguta, hemen geldituko gara. Larai, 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 hemen geldituko gara. Prosa B mailako bigarren saritua, ez zaitez gelditu lana idatzi duen Errenteriako Orereta ikastolako Nora López Agirreurreta. Kaixo, ni Nora naiz eta idatzi dudan prosaren zati bat idatziko dut, Katxalin eta Naiararen laguntza dantzan eta Xabi musika jarriz. Zer modu zauden, Adir? Suminduta begiratzen dut. Nola galde dezake hori? Sentitzen dut, desenkusatzen da. Ez dakit galdera zertara zetorren. Ezin diot aurpegira begiratu. Ezin dut. Harrapatuta naukan eta bizitzen uzten ez didan, txatartea eramaten duen gizonaz maiteminduta nagoela konturatu naiz. Beran hasi bada, ni judu bat, zertan ari naiz pentsatzen. Zerbait esan behar dizut, aurreratzen du. Hemendik atera behar dut. Ez dut horrelakoa izan nahi,
Nire aitak derrigortzen nauen modukoa, ez dut izan nahi. Hemendik atera nahi dut, baina zurekin. Zerotik hasi, beste leku batean, baina zugabe ez dut nahi. Bere hitzek bihotza ukitzen didate eta zenbait malko erortzen zaizkit. Maite zaitut. Geralden proposamenari erantzuna ematen dioten bi hitzak, 11 letrak dira. Maite zaitut. Errepikatzen du nire eskua helduz. Bihar Friedari esango diot gaixo nagoela eta plan bat prestatuko dugu. Hemendik ateratzeko arazorik eduki gabe. Beti bezala etorri eta plana aurrera eramango dugu. Hirugarren lan saritua prosa B mailan, Katixa dut izena idazlanaren egilea, Markina Xemeingo Markina Institutuko Paula Kareaga Plaza. Eguerdi on guzti hori, ni Paula deitzen naiz eta idatzi dudan narrazioaren zatitxo bat irakurriko dizuet Naiararen laguntzaz. Gogoratzen dut aitak asteburuetan alde egiten zuela, bakoitzari musu bat eman, kotxea hartu eta Aljeriara. Lanera zioala esan zigun, eta gu inoiz iritze zen diruaren zain egoten ginen. Egun batean bere logelara sartu nintzen. Beti errepikatzen zigun, ezin ginela sartu. Baina etxean ez zegoela aprobetxatuz, ausardi osoa bildu eta sartu egin nintzen. Zabalik zegoen gutun bat aurkitu nuen ohe gainean, Aljeriatik bidalitakoa. Kuriositateari ezin eutziz, irakurri egin nuen. Bere emaztea, alaba eta semea ziren gorantziak bidaltzen dizkiotenak. Malkotan blai gutun eutzi nuen. Eskerrik asko! Diploma hori erdian egin. Prosa B mailako laugarren saritua, Barkaidazu izeneko lana idatzi duen Markina Xemeingo Markina Institutuko Jone Urbieta Lejardi. Bueno, ni Jonena eta Metzeke Karristen karti irakurriko ikidatziote. Bueno. Eta Jon Anderrek txiruli joko laguntzeko. Kaixo Lastana, baliteke barruan duzun amorruak nire hitzak irakurtzeko ahalmena kentzea. Hala ere, eskertuko nizuke aukera bat ematea. Ez dakit gutun hau noiz helduko den zure eskuetara. Gaur, urtebete da nire arrastoa galdu zenuela, eta nire ausardia guztia batu dut zugana zuzentzeko. Barkaidazu ezer esan gabe alde egin eta bakardadea zeu bakarrik ezagutzen utzi izanagatik. Mesedez, barkaidazu hainbeste promesa hautsi izanagatik. Desagertu egin nahi nuen. Unerik egokien aukeratzen saiatu nintzen, baina sekula ez da desagertzeko momentu egokia. Iez egin nahi nuen. Ez zugandik, neure buruaren gandik baizik. Beldur nintzen eta arazoei iez egiteko zugandik urruntzera behartuta sentitu nintzen. Koldarrutxa izan naiz. Ez naiz gai izan nire arazoak konpontzeko ezta inori laguntzarik eskatzeko ere.
Merezi duzun azalpena izango duzu. Benetan, maite zaitut. Bukatzen ari gara, azken bi lan sarituak ditugu aurrean. Azken bigarren lan saritua da Izarren Sorrera izenekoa. Eta egilea, Elorrixoko, Elorrio Institutuko Klaudia Olasolo Igartza. Eguerdion, eta nik Klaudia naz, eta irakurriko zuet nire idazlan azatitxo bat. Izarrek begiak itxi zituen, eta arnasa sakon hartzen hasi zen. 1, 2, 3, 4 aldiz hartu zuen arnasa sakon. Eta 5. hartzera zijoanean, bere gorputza osorik lurrean jartzeko premia sentitu zuen. Beraz, lurrean etzan eta halako batean arnastari utzi zion. Momentu hartan, itsaslamina izar jedan joana zela ohartu zen. Beraz, ilargiaren alabak eskatu zuen desioari ekin zion. Aintzirak uretan sakondu eta bertoko harri txikitxoak ateratzen hasi zen. 1000 harritxo atera zituen, eta behin horiek kanporatuta, banan-banan eta poliki-poliki harritxoak hartu eta bere eskuekin estali eta zerura bidali zituen. Han, harritxoak distiratzu jarri ziren, eta ilargiak bere alabaren omenez harritxo horiei Izar izena jarri zien. Ordutik aurrera, ilargiak lagun minditu bere izartxoak. Gauero hainbat kondaira eta pasarte kontatzen dizkie, haien artean, bere Izar alabatxoaren historioa. Eta azken lan saritua, Itsasarteko amesgaiztoa idazlana idatzi duen Gernika Lumoko Gernika Institutuko Ekaitz Martin Perez. Nik Daiara laguntzaz nire ipuinaren zati bat irakurriko dut, Itsasarteko amesgaiztoa. Gaueko 11ak ziren, Sara eta ama lotan zeuden jada. Ni zeura begiran nengoen, helmugari buruz amesten. Gauero egiten nuen bezala. Hotz izugarria egiten zuen gau hartan. Argeliako desertuko gauak beti izan dira oso hotzak, baina egun hortakoa beste 78 egunetakoa baina hotzagoa zen. Luze zen etxetik irten ginenetik, eta hala ere, oraindik gogoratzen ditut Buesako kaleak. Areazko geruza fin batez estalita zeuden, eta normalean, herriko 3000 biztanleak kalera irteten ginen beti, elkarrekin hitz egiteko edo batek abereak zaintzen zituen bitartean, beste konpainia egiteko. Ondo gogoratzen dut Saharako desertuan geuden, eta hoben nuen lo egitea hurrengo egunean Marokotik gertuago egoteko. Hurrengo goizean egunsentiarekin batera ibiltzen hasi ginen. Amak gaua oso txarto pasatu zuen beti bezala. Orainik ez zituen ahaztu pairatu behar izan zituen tratu txar guztiak. Imran pertsona nazkagarria izan zen amarekin, eta ez zuen berezi ez da aita hitzarekin deitzea ere. Zorionez, ama indartsua zen, eta aurrera jarraitu ahal izan zuen, Imran gure aurreztutako diru guztiarekin Italiara joan zen arren. Bestetik nire arrebak, Saharak, oso ondo zeramatzan bidaia. Bere ustez abentura bat bizitzen ari ginen, eta ez zuen ia negar egin bidaia osoan zehar. Ume baten ikuspuntutik denak dirudi zoragarria, baina berak ez zekien behar bada ezela bidaia hartatik bizirik irtengo. Aitzitik probabilitate handia zegoen,
gure itsasontzia itsasartean ondoratzeko. Bai, sari banaketa bukatu da, azken hitzak falta zaizkigu, esateko lehenengo eta behin ohartxoa gogorarazi, orain ateratzen garenean jargaitezen zuek idazleok guztiok batera talde argazkia egiteko, gero 11-etakoa izango dugu, eskura dituzue karpetatxoak nahi baduzue hartu eta diplomak eta eramateko, eta guraso jendeak eta liburuak eskura hartzeko. Eta orain nire buruari baimena emango diot, neuk ere hitz gutxi batzuk esateko. Lehenengo eta behin zorionak egin duzuen erakustaldi ederrarengatik. Eta bigarrenik esan nahi dizuet gaur gertatu zaidana. Ni autobusez etorri naiz Zarauztik Gasteiza. Eta bidean etorri naiz Berria egunkaria irakurtzen. Gaur berri bat dakar, eta da atzo hildako musikari batena. Inigo Muguruza hiltzen atzo, eta beste gauza batzuen artean artikulu bat dator. Artikulu emozio handikoa, sentitua, eta Inigo Muguruzarekin batera, talde batean kantari aritutako neska batena da. Gustu handiz irakurri dut artikulua, besteak beste nire iloba delako, niretzat ustekabea izan da. Baina gainera, Urruzunotarra ere izan zen. Eta seguru asko Urruzuno lehiaketari zor dion neurri batean musikarako eta literaturako daukan joera eta artea. Eta anekdotatxoa bukatzeko, orain arte gurasoekin bizi izan da, datorren hiletik aurrera, joatekoa da bizitzera etxetik, bere orain arteko etxetik kanpora, 2 lagunekin, 3 neska elkartu eta elkarrekin bizitzekoak dira, eta 3 elkar ezagutu zuten Urruzunotarren egonaldian. Hori izan nahi nizuen, eta orain bukatuko dugu gaurko egonaldia, horren aurretik izan nahi dut, katilu batzuk oraindik badirela hor, eta orduan erabaki dugu, Fernando Morillok eta Mali Arzakek ere merezi dutela katilutxo bana. Beraz, datozela, jasoko dute katilutxo bana hori, eta zuen hitzekin bukatuko da gaurko emanaldia. Venga, si es que no. Vale. Bueno, neri ere. Neri ez, guri baina ni ere partea naiz. Nik ere nahi. Bueno, azkenan lortu du nire bai egotzea, Ze esan, danok ikusi dugu zelan egin duzen aste honetan, guk izan dugu plazerra ikustea nola hasi zineten proposatu zitzaizunean hau, eta nola bukatu zuen, beraz, merezitako txaloa jaso dituzuela argi dago. Ze ikusi dugu benetan nola evoluzionatu zuten 5 egun hauetan, eta ze gehi esan, plazer bat izan dela, artista batzuk zaretela, ikusi dugu, bai idazten, bai musikan eta lagunak egiten ere,
Inkreiblea izan da. Benetan eskerrik asko gurekin konpartitzeagatik 5 egun hauek eta jarraitu idazten. Hau amaitu da.